duzu, ez? Emakumeek osatutako edo sustatutako edo eraikitako abestiare badela, sustraikolina aipatu dugu, zu zeu hemen zauzkagu, baina ahotsak ez dira edonorrenak eta aipatzekoak, ezta? Emakume musikariak, euskal emakume musikariak. Bai, noski, alde batetik Anari izan genuen, Anari musikaria, letrekin ere lotura berezia duena, eta gero beste alde Ane Garzia berarekin aukera izan nuen proiektutxo batean hasieran egoteko, ezagutu nuen, eta bien ahotsak bereziki gustatzen zaizkit, eta gero esan dizudana, ez, euskararekiko duten interes hori eta letrekiko ere bai, orduan iruditzen zait ez dela musikarekin bakarri duten gertutasun hori, ez, da musikarekiko, letrekiko, euskararekiko eta noski korrikarekiko, ez, orduan baiezkoa jaso eta hiruen arteko ez dakit, lotura hori asko gustatu zait. Energia sortu zenuten beraz. Nik uste baietz, eta hiru generazio desberdinekoak edo, ez? Hiru adin desberdin batuta eta goian daudenei eta behian datozenei eskainitako kantua. Kalitate hori esaten zenuen zeuk ekin apurtxu bet bai, ezta? Sortzaile guztiek ere prest parte hartuteko onelako ekimenean, zuzeneko irudi horiek ikusten ari gara, adin ezberdinak esaten gabiltzena, hemen herri bat dagoelako honen guztiaren atzien, eta dan hori korrika esan, eta danok baiezkoa ematen dugu, edo danok daukagu anekdotaren bat Nerea, danok daramagu bihotzean korrika. Ez dizut ongi entzuten barkatu zarata. Korrika bihotzean danok daramagula, korrika esan eta danok parte hartzeko preste gaudela. Anekdotarik edo zeuk korrikarekin lotuta? Nik anekdotari, txikitan gogoratzen dut, anekdota ez da, baina bai horitzapen zoragarriak, 7. korrika esango nuke zela, eta hori gaua zen goizeko 3:00, herria bazkaltzera elkartu zen, eta gero atera ginen hor goizeko 3:00, ez egon mobilik, ez genekien nun zegoen korrika, baina ordu bat lehenago betian ezaten ginen, ez? Eta gogoratzen dut aitarekin eta 3 senideak hor korrikan, ez? Hori adibidez oso ongi gogoratzen dut. Bai. Haurtzaroko garaiak, ez da? Bizi oso bat eta kilometro asko guztira. Egia da ez gaituzula oso ondo entzuten, Nerea asko eskertu nahi dizugu, besteak beste kanta honen sortzaile izateagatik, gaur gurekin izateagatik, eta jarraituko du zuzeneko honekin, momentu honetan, honezkero, altzan barrena, Labaizeta aldera baiti joa, aipati dizuegu, Pasai aldetik ari zela korrika Maldangora, eta laster, kostaldera, gerturatzen hasiko da, eta laster izango dugu gertu, baina momentuz metro batzuk gora egin da Labaizeta aldera dijoa momentu honetan, eta Intxaurrondo eta ibilbide horretan Nafarroa ibiribidera helduko da laster batean. Ikusten ari gara tipitapa lekuko aldaket hori bebai zuzenean, badatorrelako korrika bulebar honetara, eta hor jendetzaren artean esan dugu hau plazer bata Euskal Hedabideok elkarlanean ari garalako, eta beste lankide bat agurtu behar dugu, Kanaldudetik Pantxika Maitia, eta ze lujuzko gonbidaturekin dagoen bera, egunon bikote? Bai, egunon hementik plazatik, eta erraiten zen Euskara eta korrika bihotzean, baina gorputzean ere, ez ala Jon Maia. Zuk asmatu duzu aurtengoa. Kukai taldean, kide guztien artean, goiz bat hartu genuen gure ensaioan, korrikako kantua jarri, eta hortxe goiz hartatik atera zen. Hor, zer ikusi ditugun mugimendu horiek. Bai, eta ikusi duzu bide guzian, familiak, haurrak, denak, gorpuza mugituz, ze sendimendurekin? Oso politan, egun hauetan gauero eratu aurretikan, beti korrika jarri izan dut, eta hor topatzen ilusio berezia, eta guk gure Kukairen lekukoa, gaur errenterian horeretan egin dugu goizeko 6:00, eta egia esan ikusta gure atzetik helduzian guztiak dantzan gurekin, egia esan, hori, oioipurdia. Eta segitzen dugu irudi horiek ikusten, denek ezagutzen dute orain dantza hau eta ondoko egunetan ere bai. Bai, egia da, oso ustekabean ateratako gauza bat izan zen, furgonetan aritzen diren kideak eta proposatu ziguten, hasieran arraro egiten zitzaigun, zergatikan esan behar genuen guk nola mugitu bertzuen jendea, bakoitzak nahi duena egiteko, baina esan zuten baietz merezi zuela, saiatu ginen, eta egia esan oso polita izan da ikustea jendeak nola zenbat bisite izan ditun, eta familiak eta nola ekin dioten, ezta? Eta Donostirat, sorpresa batekin urbildu zaretela erran dezakegu, Kukai dantza taldea ikusiko dugu, ez teala? Hemen gaude, bai. Atzora arte Jota Fuego lanian aritu gara, orduan ez genekien garaiz bukatuko genituen lanak, baina gure hurrengo proiektuko azken entxegu publiko bat izan genuen atzo iluntzean bukatu genuen,
eta beraz gaur festa eguna dugu eta hemen inguruan gabiltza, kide ezberdinak eta bai, azken momentu hortan holtzan izango gara eta ia denak korrikari amaiera emateko egin dezakegun azken dantza hori. Bikain, joan orain beroketak egiterat eta ekine eta ilaski prestatu laster gorputzak eta hitzak mugiaraziz. Pantxika Maitia, eskerrik asko. Izugarrizko lan egin dute Kanaldudeko lankideek, korrika non Kanaldude han, eta egunero arratsaldeko 7 puntuan izan ditugu Euskal Geografia luze zabal horretan. Beraz, eskerrik asko Pantxika, eta berriz ere, bulebar honetatik hitza hartuta. Orain zuri ilaski. Bai, itxi gizona uniri mesedez, ez egon biatu lujozko Kike Amonarriz Topaguneko presidente de moduz, Kike. Zer moduz, nola egongo gara ba, alako guraldia, alako jendetza, alako lekua, alako giroa eta gainera hemen. Bueno, utziko diguzu esaten, korrikaren amaiera Donostia esan da, Kike eta Bizok asko onkitzen garalako. Honek batu egiten gaitu, Kike, eta guk bizetako esperientziak ja betirako lagun egin gaitu. Honuntzan etorrela gainera, horixe, pentsatu, Jontxo begira hortxe egon ginen, duela ez hainbeste horto, ze sentipenak, ze emozioak, eta berriro ere oso gertu eta mentxe. Gauza bat esango dizuet, bi euskalakariren artean egonda, hirukote honetan nolabait kokatzearren sorpresa bat ekarri dizuet, aurrera beraz, ekarri ditzagun oroitzapen eder horiek, Negarmalkotan ere ikusi baikenuen, esaten didate sorpresa oraindik ez dela helduko. Bai, zue, orain bai, guazen berreskuratzera oroitzapen hunkigarriak euskalakariekin. Aurrera! Aizue, ze oroitzapena, Zerra, ikusten dut eta negarra itzen dut. Bai. Oraindik ere emozionatu egiten gara, ez da, Ilaski? Bai, hore bat izan zen, amiluz egiten Kike, Bizok eta Purtsuet, ze hore, ez da? Aikan aldetik onbidapen hori jasota. Bai, nik uste dute oroitzapen horiek, sekulako indarra eukatela eta gero guretzat ere gainera, oso berezia da berriro ere, hori hemen elkartzea eta korrikaren amaiera hauek berriro ere bizitzea, kasu honetan esango dut gainera, trenez etorri naiz, illa berandu iritsi naiz, trenak lepo zetozten, jendeak kanpoan gelditu da hainbat lekutan, eta gu familia, alaba, bilobak, eta ikusteare belaunaldi berriak ere hemen korrika egitera euskararen alde bere alea jartzera datozela, horren beti Bueno, sasoi betean zaudete ala eta guztiz ere, eta ondare utzi zenuten. Euskalakariago da, euskal komunitatea, esan dezagun, utzi zenuten arrastorretatik. Nik uste, aletxotxo bat saiatu ginen mentzaiatzen, eta nik uste dute, espiritu bat transmititu zela, eta egia da garai hartan euskalakarien eta miluzen tribu haundi hartan, konplizidea bat ere bagen eukala, eta zen hori, hizkuntzaren alde, baina hizkuntzaz gozatuz, eta gozatuz gainera. Zer dauka korrikak? Kike, zergaitik unkitzen gaitu, zergaitik batzen gaitu horren beste, zergaitik hau dana hain garrantzitsua? Bai, nik uste dute, honek guztiak simbolizatzen ditu gauza asko eta gero gasolina ere bada, ez? Nik uste indar simboliko ikaragarria dauka korrikak, eta nik uste hori oso idea sakon, oinarrizko eta indartsuak ekartzen dizkugula gogora, ez? Eta bada komunitatea, bada transmisioa, lekukaren transmisioa, bada herrikoko bat, bada etorkizunera begirako ilusio bat, bada aurrera egiteko kemen eta determinazioa. Orduan, guzti hori simbolizatzen du korrikak eta horregatik emozionatzen gaitu eta horregatik gertatzen da hau, hau gertatzea ez baita normala. Hau sekulako lorpen soziala da, eta hemen ikusten da energia sozial sekulakoa dagoela. Laxe da, eta eragozpenak ere bai, edo lorpenak erronkak ugari ditugu, eguraldiaren aferara aipatu dugulen, baina egia da, korrikak urtero omendu batzuk ere badakartzala, aitortza bat ere egin behar dela, ez bakarrik mesua dakarrenak, baizik eta nor omenduko dugu aurten, Birritx, Borrotx, Marimototx, gurekin ditugu okerrezpaldin gaude, Julen, aurrera. Bai, hemen Borrotxe eta Marimototx, Jose Mari eta Mertxe. Kaixo bikote. Egunon. Kaixo, berdin. Aizue,
aurtengo edizio hau berezia zuentzako, ez da omenaldi eta guzti. Bai, oso berezia eta sentitzen dugu gainera, bueno, guri egiten zaigun aitortza hau zerbait orokorra dela eta Euskal Herrian herrigintzan, euskalgintzan, kulturgintzan diharduten da denentzat, ez? Pertsona guztientzat, erakunde guztientzat ere badala. 3 hilabete daramagu ospatzen. Oso ondo. Aizue, gaina jendeak agian ez daki, baina zu, Jose Mari, euskaldun duzinen aekan eta zuk berriz euskara utxetik ikasi zen. Pentsa, orain dela 40 urte lasarte horian, aurretatik, 5 aurretatik, 4 ez zeukaten euskara ez etxean, eskalean, justu eskolan, gu bilok eskola nazionaletan ikasitakoa gara, eta ni neu, nez eta familia euskaldun batetan jaiota ezi, kaleko giroa dela eta haekan alfabetatu behar izan duen 16 urte nitula. Eta gerora, bizimodu osoa, zudur gorriarekin eta euskaraz bizitzen. Nere kasuan berriz, nere lehenengo harremana euskaldunekin institutuan. Entzuten ditun beraiek euskara hitz egiten enun ezer ulertzen eta kristoen bidia sortzen zitzaidan. Egin ditun lagunak bertan eta hasi nintzen babakizu festetan, ondoko herrietan euskaldunak eta hasi zirenean ere zuzentzen zitzaizkidanean euskaraz, kriston lotxa pasatzen nuen, zer lagunari hola egiten nion behar antzuteko, orduan erabaki nuen, garaia zala ikasteko eta Londresera jun beharrean ingelesa ikastea, jo nintzen Barnetegera, Bizkaira, Errigoitira, eta geroztik jarraitu indet paiazoekin, afizioa zana, ofizio bihurtu da, eta uneaino, eta gaur egun euskaraz bizi naiz. Beraz, aekak zuen bihotzetara euskara sartu duela esan dezake. Bai, hori aeka ere herrigintza da, euskalgintza da, eta herri honi egunerokotasunean emateio euskara, poza, balioak eta koloretako mundu bat, eta euskarak ere hori emateio munduari, zorionez, gure herri txikitikan, hortan egit behar dugu. Ni aekakin hasi nintzen euskara ikasten, aekakin hasi nintzen euskaraz amesten, aekangatik nago gaur hemen euskaraz bizitzen. Eta gainera, 34 urte, beteta, ez dakit, asko aldatu alda euskararen bilakaera, 34 urte horietan. Aurrera egin dugu, baina ez dugu ahaztu behar, batetikan Espainia, bestetikan Frantzia, gu pauso bat eman eta haiek ere haien pausoak ematen dituztela. Izokina gara, korrontaren kontra, saltoka, horrek ere ematen digu empatia bat gehu bezala txikia direnekiko, eta horregatik diogu euskaraz badala bakarrik komunikatzeko hizkuntza bat, bitarteko bat, badala ere balioak eta ekologia, elikadura, kulturanistasuna, familia mila kolore, balio pila bat zabaltzen dituen hizkuntza. Beraz, euskarak hori emategu, koloretako mundu bat. Guk esaten dugu guretzako euskara altxor badala, baina ez izkutuan dagoen egon behar duen altxor bat, baizik eta Espainian daukaguna, nik zu berari ematen eta berari. Hoi da, musua da euskara. Earki baikote, mila esker. Eskerrik asko, gozatu egunaz. Eta euskara egunero gure bizitzetaz, zabaltza mundura. Bihotza, burua, eskua, sentitu, pentsatu, hitzekin! Hitzekin jarraituko dugu eta gozatuko dugu guna zalantza barik ikusten duzu giroa momentu honetan 3 minutu 12etarako eta ikusten egon gara gazteako gure lankideek ere nola hartu duten lekukoa badatorrelako korrika bulebar honetara. Kike, denetari pasatu da, lurra egonda, zuen herrizen Tolosan ze txaranga, ze giro eukizu ze irudi zoragarria gotxe dizkigun korrika. Egia da, inauteriek ematen zutela, goizean pasatzen eta goizean eskola umea asko, jende asko goiza izateko, baina gero ostiralean gaueko 11 aldea batean baino inauteriek ematen zuten sekulako irudiak izan ditugu hor, eta hor ere guretzako ere poza handia izan da, ikuste, da irudi hauek egila esan impresionatu egiten dute, eta nik uste horiek ere irudi horien epikak ere lagundu duela mundu guztiak esateko. Hemen, elurraren kontra, COVIDaren kontra, hotzaren kontra, oztopo guztien gainetik eta irudi horiek alaren mitikoak dira, aurkako guztien azpitik, baina aurten korrika sekulakoa ingo dugu eta lortu dugu. Bai, hori gainera Arabako lautada zeharkatzerakoan Nafarro aldera hirugarren bider joaten ari zen une horretan, une batez, furgoneta bera kasi gelditu egin zen, hortxe denak atzean bultzaka hasi, eta mundu osoa zeharkatu duten irudiak izan dira. Asko izango dira, munduan korrikaren berri izan dutenak, goizaldeko ordu txiki horietan, elurretan bultzaka ikusterakoan hainbat herritar, ezta?
Bai, hau ez baita gertatzen munduan zehar. Euskal Herrian gertatzen da, Kike, beste hainbat kontu bezala xe. Euripien hemen bebai, baina epika hori ez da, eta metaforak egiten ari gara, guztiaren metaforak egiten ari gara. Kike, nola artikulatu lan hau guztia? Sierra Mondok esaten zuen aurreko elkarrizketa baten, ikusi da ikusgarritasuna eta indarra, eta ikusi da jendea kalean dagoela, nola artikulatu indarra hau guztia aurrerantzien? Beno, urte honen hasieran, Alicia Iribarrenek eta bio sinatutako artikulu batean esaten genuen 2022ak izan behar zuela COVID-aren ondoren euskarak berriro kalea berrestrukturatuko zuen urtea eta euskaltzaleak aktibatuko gintuen urtea, ez? Eta nik uste dut, ikusi dugula korrika sekulako hasiera eman dio, urte honi, hasiera indartsua, ikusi dugu jende asko herriz-herri eta auzo antolatuta korrika aurrera atera dadin, eta nik uste dut guain oso garrantzitsua dela, indar guzti hori ere antolatzen joatea, datorren hilabetean baditugu ere bi ekitaldi garrantzitsu, 7an Nafarroan bertako egoera salatzeko eta euskerak beste egoera legal bat merezi duela aldarrikatzera joango gara. 21ean gazte euskaltzalen sare sortu berriak ere Donostian agerraldia eskatu du, ondoren etorriko da euskaraldia eta hor ere udara ondoren uste dut herriz-herri eta auzo berriro ere eta erakundetan, guztietako entitatenan aukera izango dugula berriro ere euskararen aldeko praktika eta ohitura aldaketa horiek aurrera eramateko. Orduan, nik uste dut energia sozial guzti hori gero norberak bere ohiko lantokian, bere erakundean, bere entitatean, bere familian, bere inguruan, berriro ere alimentatzen jarraitu behar dugula. Kike, behitu ze irudi daukagun zuretzat? Hau sorpresa da. Kike ikusiko dugu, korri egiten, korrika badalako gure biografiaren parte bai, gero ze plan daukasun galdetu behar dizut, baina aurretik, hortxe, zuzeneko irudi horiek, ia sorpresatxoa jartzen diogun, Kike Amonarrizi. Baditugulako zeure irudi batzuk bebai, eta... Bien bitartan, aipatuko dugu Ilaski, miraria lortu duela korrikak ordubeteko atzerapenarekin. Hortxe! Ordua berreskuratu duelako. Horiek ere Donostian dira, autolosan da. Atzoko irudiak dira, ez da, Kike? Hau lehenengo korrika ni horretxe eskubian nengoen, hor kamiseta txuri batekin. Eta hau da, bigarren korrikan lagun bat eta biok inauterietarako prestatuta geneukan, organillo batekin, hortxe, parte zarrian kantari bili ginen. Memoria historikoa ari gara egiten, ariketa, ze urtetaz ari gara, Kike? Ze urtetaz ari gara? Hauek zian, 83, oso gerezpan hau, orain txeia, bai. Hortxe, kasi haste, eta ikusten zuen, itxuraz ere, zenbat mejoratuetan. Entzun, gauze batako zuena, tako zu umore bat, eta ikusten da zelan garrantzitsu egiten zauzen, Kike, zure biografia zuen, eta azken urtietan be, zelan garrantzitsu egiten ari zaran, umoretik eta danok batzetik eta mezu positiboetatik, ezinbesteko hori be bai. Bueno, nik uste dut egoerak direnak direla, eta, euskarak bizi duen egoera ez da egoera on bat, badakigu gure ahuldaden berri, badaukagu gure ezintasunen berri, baina ikusten dugu ere, hainbat alorretan aurrera egiten ari garela, aurrera pausak ematen ari direla, eta nik uste hori dela espiritua guk, aurrera egin behar dugu, eta aurrera egin behar dugu, nik uste aldarte positibo batekin, humorez, eta askotan aipatu izan dut. Hau niretzako bizipoz bat da, bat resmetitu ezagun bizipoz hori ere beste jende guztiari. Ederki, bizipoz horrekin irudiak ikusten dituzue, miraria egin duela baita korrikak ere, izan ere ordubeteko atzerapenarekin, zetorren Donostialdera, eta ikusten dugu bidebieta berriz ere pasealdera gerturatu den honetan, honezkero Mirakruz gain horretara puntual iristekoa dela, beraz, 12 eta 7 horretarako heldu behar du Mirakruzeko gainera, eta itxura guztien arabera, erlojupean eta ordua beteta. Hau ere marka. Azken kilometroak bereziak izaten dira, mezuaren egilea ikusiko dugu, Euskalgintzako zeirudi ederrak ikusten ari garen, Ikusten duzue. Ai, zeunkigarria dana hau dana, Euskalgintzako, lanien zabiltzatenok ere egingo duzue, politikariak ere ikusiko ditugu, zein da planak, Ike? Ze plan daukazu gaur, zein da plana momentu honetan? Hementxe oraintxe bukatu, eta topagunearen ordezkari gisa, kontseiluaren azken aurreko kilometroa korritzera noa, kontseilua osatzen duten
beste entitatekin batera, eta gero justu Galeseko telebista talde bat ere etorri da, eta haiekin badaukat konpromiso txiki bat. Ba, Kike Amonarriz badue korrika egiten, tipitaka, korrika, eta gozatu asko zeunkigarria dan. Hau dana, zederra dan zu ikusti, Kike Amonarriz. Mila esker, eta gero albali badugu ere, hemen guk ospateko dugu gure erara. Bueno. Alaixe izango da, eta geroago ikusiko zaitugu berez ere, Kike. Bien bitartean, guazen Pantxika, Kanaldude, aurrera. Bai, guk ere laster gozatuko dugu hemen bulebar honetan, baina momentuz iparaldetik unerat urbilia zaukun Maialen errekar gira hemen. Pozik, aurten bi aldiz korrikak egin du itxuli bat iparaldetik. Bai, lehen aldian Basen Nafarroa eta Siberoa zituen zeharkatu astelenean, eta atzo Lapurdi, eta bietan jendetza ikaragarria. Eta, ara, biziki pozik gira, aurten, uste dut korrikak gero eta hundiagoa dela, atxikimendua ere, eta aurteko korrikak erakutsi du bai. Eta kilometro berezi bat izan da, 1052 garrena entzusen, hitzetatik ekintzetarat pasatzeko ordu dela. Bai, hori izan da adierazpen berezia ekak egina, azkenean eskolaren ezagutza unibertsala izan dadin, eta eskola herritar guziendako eskola ikastea doakoa izan dadin, eta hortarako hitzetatik ekintzetara pasatzea administrazio eta instituzioeri ere deia egina izan zakote. Baliabide gehiago izan dadin eskolaren dako eta helduen eskualduntzerako, baita ere transmisiorako, eta hortan baliabide gehiago eman dezazkiten izan hemen, EAN, Nafarroan, Ipar Eskolegian eta Eskolerri osoan. Bai, badakit Ipar Euskal Herrian, bai Euskararen erakunde publikoari eta Euskal Elkargoari ere deia luzatu duzuela. Mil esker Maialen, agian izetetik ekintzetara joanen gira. Zueri orain hitza. Eskerrik asko Pantxika, izan ere lurra izeteak denetik izan dugu, baina erronka nagusienak administratiboak izaten dira gehienetan. Ipar Euskal Herrian gainera ordezkaritza zabala, instituzionala, Jarren Etxegarai buru ikusi ditugu ofizialtasunaren alde, Nafarroan ere bai, eta hori guztia batuta, gaur ordezkaritza horiek denak azken kilometroetan berriz ere ikusteko aukera izango dugula, pentsatzen dugu. Ordua iristen ari da, 12:07 minutu, eta Nelabak eta Marin Arbeo geurekin, Txakurgorria sormen kolektiboaren 150 esango dugu, eta esan du, gure gonbidatuek esaten dute, hitzetatik ekintzetara pasatzeko unea 22. korrikak ekarri du dokumentala, aurten, eta hitzetatik ekintzetara zeupe bai, Ane, egunon? Egunon. Segun ederrien batu garan. Bai, eta ze momentu berezian. Bai, hori proposamena intziguten aekatik aurtengorako dokumentala egiteko, eta egia esan oso pozik hartu genuen, erronka bezala ere bai, gaina guretzako lehenengo aldia izan da dokumental bat osorik aurretik egin izan genitun gidoilari lanak eta hola, baina lehenengo aldia izan da hasita buka gure eskutan egondana edo dokumental bat, eta egia esan oso polita izan da bidea, bai. Nere Aurbizurekin aipatzen genuen, aurten emakume sortzaileen parte hartze kualitatiboan urratsa eman dela, korrikare horren lekukoaren isla izan dela, hala sentitu duzu zuek, hala bizi izan duzue? Bai, egia esan gure dokumentalean ere hola pasatzen da, ez? Uste, bederatzi elkarrizketatu diala eta bietatik 6 emakumezkoak diala. Eta feedbacka ze moduzkoa? Ze egia da nereak aipatzen zigula nekea ere dezentekoa izan duela, baina emaitza betetzekoa izan dela, betegarria. Bai, gero egia da jendeak eskertzen dula, eta nire ingurun behintzat zoriondu diate, edo jarri dituzte ikasgeletan, eta dokumentalaren mezu nagusia edo ze arrastu utzi nahi izan duzue? Ze izan da dokumentalaren eduki karga hori? Piskat, leloa pasatzigutenean hitzekin izango zela, hitzak eta ekin horri nahi genionin referentzia, eta dokumentalak bi parte ditu, parte baten elkarrizketak agertzen dira, eta hor Euskal Herriko txeko desberdinetara joan ginen, elkarrizketak ite dira, eta modu berezin batea edo nahi genien galdetu hizkuntzakiko zehar eman duten, eta zentzumenen bidez galdetzea okurritu zitzaigun. Eta? Ikusten ari gara irudi horiek, Ane esate baterako zer ikusten ari gara, esaten da bilelako Marino bebe bai, bederatzi elkarrizketa, klaro, nortzuk zer erakusteko, gero oso era poetiko baten be arilkatuta dagoelako kontakizun guztia,
zer ikusi ahal izango dugu uinak dokumentalean irudi horiek ikusten Bai, ari bueno, gara? hori, Marinek esan duen bidetik saiatu ginen, aniztasuna bada ez modan dago hitz bat, baina benetan aniztasun hori islatzen algenun neurrian, hori ordu erdiko pieza batean, ez? Orduan, euskerak egoera ezberdinak bizizitun txoko ezberdinetara jo genuen, emakumen presentziari eman genion garrantzia, eta gero bai nahi genuen adine ezberdinetako eta hori perfil ezberdinetako jendea atera zedila, eta ez ginen jun ospetsuen bila do nahi genuen, jende xumea, hori, herritar horiek eta horiek kontatzea. Hori guztia, historiarekin, noski ikusten nahi gara, irudizarrape bai, ezinbestekoak nondik gatozen, ez da? Zer garan jakiteko? Bai, hori da, indegu beste lan bat edo izan da, nolabait digitalizatzea eta berreskuratzea material pila bat zegoen bilduta aurreko korriketakoa, eta hor badago, ezakit, nostalgiarik eta bat edo, ez, aurreko irudiekin egiten dana ere. Ze zaila! Marinean, esaten egon gara, zuek, bestelako lanetan ohituta zaudete orain arte, dokumental bat, ze zaila, klaro, hau guztia aukeratu, gero montatu, gauzasko kanpoan utzi, ze moduzko lana izan da Marine. Errepikatzekoa izango da, errepikatzeko esperientzia. Zaketa eskerrak luzatu dan, korrika urte betez atzeratu dan, eta denbora eukidegu. Bai, berez itxialden edela bota zeuten proposamena, eta ideia orduan landu genuen. Eta poliki osatzen jungea dena azken bi urte hauetan. Bortxe, zuzeneko irudi horiek ekinen ondik, ze ikusten gabiz? Gaur zuen GPS-a izateko funtzioare izango dut, bertatik bertara. 12 eta 7 espero zen Artzakeko gain horretan, Mirakruzeko gainean, eta ikusten dugu Bidebieta auzoa atzean utziko duela, Pasai aldea atzean uzten ari da, eta azken urteotan Euskalgintzak eta alfabetatzeak lan eskerga egin duen ingurunea izan dena, eta honezkero Donostiako erdigunera bide hartuko duena. Eta laster Nagore arinengana jotzekoak ere bagara, bidali bereziak zai ditugulako. Bai, zuzenien, korta ikusten ari gara, eta esan dakue, Nagoreren ganagoaz hemen gonbidatu asko ditugulako, jarraituko dugu gero Marine eta nerekin berbetan bebai, zuzeneko irudiak. Korta jauna. Korta, hortxe, konkiseko lankideek ere, euren kilometro egiteko ardura hartu dutelako. Nagoreren ganagoaz. Kaixo bikote, hemenago, Lucho Fernandezekin, egunean behin aplikazioaren atzean, ezkutartzen den aurpegietako batekin, egunean behin, hemen jartzen du, Euskaldun askoren ahotan eta eskuetan jagoen jokoa, zer dela eta hainbesteko arrakasta? Bueno, joko simple bada, adikzio pixka sortzen duena, baina kalterik gabe, egunean behin bakarrik jokatu daitekelako, eta euskararekin eta euskal kulturarekin lotura zuzena daukan joko bat daukat. Horrek nik uste dut oso gogoko egiten duela gure publikoarentzat, eta 3 urte pasatu dira sortu zenetik, 9 denboraldi edo hola joko gara, gaur bukatzen da 9. Eta uste dut egunero irekitzen duten 60.000 lagunentzako postiki bat dala eguneroko partida hori, eta demostratu dala euskarazko produktu batek, euskarazko joko batek, badaukala lekua aplikazio munduan mugikorretan. Mugikorretan bakarrik ez, aurrez aurreko formatuan ere funtzionatzen du, eta hain justu, gaur, ordu bat aterdietan bulebarrean zuzeneko partida bat jokatuko duzue, entzun dut jende askok biltzeko asmoa duela, zuek ere hori entzun duzue? Bai, jendea ikusten dugu bilduta horratzean, baina hor daudenen artean, eta jokoa daukatenek mugikorrean, antxonteleria etorriko da, instrukzio batzuk emango ditu, eta euren oden dauden hoien artean, ez dakit nik, 200 lagun, 500 lagun, zenbat izan daitezken, hoien artean partida berezi bat jokatuko da. Opari batzuk jarri ditu ETBek, nik merchandising pixko bat ere ekarri dut, zozketaz eta irabazleari emateko, eta ikusiko dugu nola irteten den, uste dut ekitaldi polit bat izango dela, korrikaren bukaera jaiko, 1000 ekitaldien artean, bat gehiago, baina polita gauza da. Oso ondo, gu ere han izango gara, hemen atzean bulebarrean, eguerdiko ordu bat aterdietan. Oso ondo,
Eta agurrere esango diogu Ane eta Marineri, laster etxera zuzenan joango zeate, pentsatzen dut, zuzenan bizkor. Zein izango da azken mezua, utzi azken mezua dokumentalaren... Bai, mezu hori importantea da, baina horrekin batera, uinak dokumentalaren egile gisa, zen mezu utzi nahi diozue, gaurko jendetza honi, eta nik helduko nioke uinaken ideia horri ez, gu bagenera bilen buruan, nolabait, harri bat botatzen danen putzura inguruan ze uin sortzen ditun, eta hori korrika ere izan dadia hori ez, bai, hori da, putzura botatzen den harri hori, baina sortu ditzala uin asko inguruan. Gaurko plana, neska? Hori humorezko pasoa zen, Ilaski? Ez, gaurko plana zein da. Bai. Bueno, egun hemen pasa, bentsat, alako egun ederratea da. Hori da, eta ez zehaztu gabe ikusiko da. Azken kilometroa ikusi, korrika pixkatin, eta bazkarira. Ederki. Ze gauza ederrak egiten ari zareten, ze talentu daukazuen neskak jarraitu lanien eta plazer bat gaur zuekin egotik ebe bai. Eskerrik asko, bioi, eskerrik asko. Urbiltzen ari da, eta zuzeneko irudiak ikustera goaz, bertan dugu. Eta gainera, atzerapen hori ja gaindituta eta orduan goazten. Bai, atzerapena minutu gutxi batzutakoa, eta ikusten duzu jendetza ikaragarriarekin batera datorrela, Nafarroa hiribidera helduko da berehalako batean korrika, eta Nafarroa hiribideak zer esan nahi du? Honezkero Zurriolatik oso gertu ditugula, itsasaldetik kilometro eskas batera ditugula, eta jendetza ikaragarriarekin dator aurtengo lekukoa, eta barruan mezua noski, lastar izango dugulako mezu horren berri, baina lehenago geure hartan ditugun bi aktore tzarri, elkarrezketa tzar bat egin nahi diegu, izan ere ez gaituzue behar bezala entzungo, izugarrizko giroa daukagulako hemen. Ramon Agirre eta Itziar Ituño. Ia Ramon badabilen mikrofonu, Bai. Bueno, gaur pentsatzen dut zuek ere ziztu bizian etxera joatekoak izango zaretela, oso giro eskasa daukagu, eguraldi kaskarra, ez da? Gaur triste gaude. Bai, oso. Oso triste. Bueno, korrika, bizi izan duzuen aurtengo korrika. Urte askotako korrikak dira, tira, aurtengoaren arrastoa zein da? Ze ausporekin utzi zaitu aurtengo korrikak? Ez dira zuen zuten. Honek ez da zuten, baina ni... Egin karrasi, favorez. Gaur gaina karrasi ite hor, Zuke bai, karrasi. Niretzako aurtengo korrika izan da oso berezia, ez bakarrik eguraldi kaskarra egin dauelako, baizik eta lehendabiziz nire auzoan sartu da, uste dut kale estuetatik sartzen ibili da, eta horrek girotu dau asko auzoak, batez be itxialdiaren ostean, altzatu dozku animoa pilo bat. Uoldea izan da, ez da? Uoldea kalera atera dena, ez da, Ilaski? Ramon, Itziar, egunon, ze ondo zuela zegoti hemen. Egunon. Bideoklipean ikusi zaituztegu, animatzen zarete edozertara euskararen alde, Ramon? Bueno, edozertara, baina olako gozetara bai, eta gustora gaina, gustora. Bai. Lehen izan gara nerearekin, nerea urbizu. Bai, nereare izan dugu hemen, eta esan digu akaso pixka bat ematek esan diola nostalgiko xamarra zela bideoklipa bera ere, doinuak, baina Itziarrek zioenaren arira akaso etxetik, pixkanaka, lozorrotik kalera ateratzeko ibilbide hori ere egin duzue, hala? Bai, da zontzun ez da. Ederra, kanta da ederra. Melankolik apur bat igual izango du, baina horrek ondino ederrago bihurtzen du kanta. Niri izugarri guztaia eta urtengo kanta. Aipatzen genuen, ez da? Bideoklipeko irudi horiek bebai, Ramon galdetuko dizu, oso berezia dalako norbere herritik pasatzen denien, esan du Itziarre bebai, norbere herriko irudiak, zeure hirian gaur amaiera, korrikaren amaiera, honek daukan, unkigarritasun eta sentimentu guztiarekin, zer da korrika, zer sentitzen da? Nik goizian indet korrika, inditut kilometro gutxi, baino minutu asko. Eta izugarrizko giroa zeon eta kiston poza, gure etxepean jendetza. Eta asko animatzen du honek. Zederra, bortxe ikusten, Itziar egoten dalako, Itziarri galdetzen bebai, Itziar bazabiltzate biok, aratona munduen zier, guretzat, bitu, planotik aterako guretzat, placer bat alako eta arro gauzelako. Onelako sortzaileek eukitxi Euskal Herrien, arro gauz, Itziar, mundu osotik zier bazabiltz, hizkuntzaren embajadore, herriaren embajadore lanak egiten bebai? Esan nire asmoa, baina... Euskaldunanaz,
Euskaldun berria, hain zuzen, eta enaz nekatuko esateaz, gero eta zarragoan azni. Baina nik ikasi neuen AEK-an. Eta AEK-ari eskernaz Euskaldune, eta hori jata sekula astuko. Eta AEK-ak antolatu dau hau guztie, ez da lan makala. Eta etorri naz helburu horregaz, aipatu behar dut hau, Bota. Askotan, jendearen esfortzua hor atzean gelditzen da, eta kristona da. Oso gauza itxaropentzua da korrika, oso polita, eta bueno, embajadorea, norbera dana, erakutsi behar da. Itziar, ez zaizu gustatzen embajadore kargu hori, baina alaxe egokitu zaizu, egin duzun ibilbidea ikaragarria delako, Ramonena ere, bai, hau entzun didazu, ezta, Ramon? Zure ibilbidea ere ez dela makala, biona, Urte gehiago, ez da zaila, inbesti urtean zer edonola ere gaurko eguna, eta Itziarrek aipatu duena, alfabetatze, euskalduntze, helduen alfabetatzeak zenbat leio, zenbat ate, eta komunitate osatzeko ze lan garrantzitsua egiten duen AEK-ak eta euskaltegiak oro har. Gaurko eguna antolatzeaz haratago. Jarraituko dugu, zuekin berbetan Julen Iraolaren ganara goazelako Goierri Telebistako gure lankide elkarlanean ari gara goiz honetan, badator mezua, badator lekukoa bulebar honetara, eta dantzari batekin bera, Julen, aurrera! Kaixo denei, bai, hementxe gaude bulebarren eta giroa sutsua, desde luego. Bueno, Aritz Salamanca, hementxe Tio Teronen semeak, kontatu pixka bat, zeintzuk zeate eta zer egiten dezu? Bai, bueno, dantzariak gea, musikariak, eta batez ere humoria egiten dugu euskeraz, eta, bueno, ondo pasatzen dugu, gustantzaigu plazaz plaza jutia, pixka dantzarekin, musikarekin eta humorearekin, horrelako giroa sortzen ez, baina, hori zaiatzen gea ez. Esate baterako, aurreko urteko bideoklipean atera zineten titulo personalean. Bai, Ferminek egindako klika aurreko bertsio horretan, abesti horretan aukerauki genuen bideoklipan ateratzeko, sekulako esperientzi zoragarria, bai, bakizu korrikako abestiak gelditzen zaizkigu gure buruan, ez, eta gure fonoteka pertsonaren gelditzen zaizkigu, eta bertan parte hartzea izan zen gozada bat, ni, eta kidetako kide batzuk bai parte hartu zuten, osea, sekulako esperientzia. Baita ere, elkar gehiekin ekimenean, ez da? Bai, duela egun batzuk genuen, AEK-ak eta korrikak babestu zuten ekimena, dantzan egiten zen ekimena, elkartegintza eta bolondresak balorean jartzen zutena, eta gurekin egon zien estu, eta eskertzekoa ez, euskera egiten dien ekimen hauek, eta herriaren gatik egiten dien ekimen hauek, presentzia bat eukitzea ez. Gainera, korrika kulturalak antolatzen dituen ekintza askotan parte hartzen dezu ez. Bai, Tio Teronen semeakin, lehengo astean Erandion, atzo bertan Leitzan, bai, aukera auki dugu korrika kulturaren baitan bi ikuskizun desberdin eskaintzea, Freskulalde batetikan, festamentua atzo bertan, eta alde enean beti gongo gea korrikaren makinaria guzti honen presente, hontan sinestu dugulako, eta txikitatik gauza bat bizitzen dugun gauza bat delako, ez da? Ederki eskerrik asko, mila esker. Mi esker zuei, eta gozatu honekin, da, sekulako goza dela. Eskerrik asko bekote, eta ikusten ari gara, korrika hurbiltzen ari dela zuzeneko irudi horiek ikusten ari garalako, eta zuzeneko irudi horiek, gero eta presentzia handiagoa jasoko dute, iristen ari delako, eta ikusi duzu olatu eta guzti, badatozela bulebar honetara. Ze irudi zoragarri, hementxe jarraitzen dugu, Ramon Agirre eta Itziar Tuñogaz. Eta irudi horien fotografia selfie atera berri dute, Itziar eta Ramonek, badakigu, Itziarrek bere sare sozialekin ikutzen duen guztia urre bilakatzen duela, beraz, ala izan dadila eta korrikak egin dezala jauzi mundu zabalera, egia da diaspora korrika aritu dela, baina sare sozialek oraindik ere haratago jotzen dutela, horregatik zaren embajadore Itziar, sentitzen dugu, baina alaxe egokitu zaiozu. Eta ez gaituzu ondo entzuten, baina mesedez, azken mezu bat bai, aipatu duzue, AEK-aren lana, gaurko egunaren garrantzia, orain da zuenea. Irudi horiek bai, ezta, jendetza hurbiltzen ari gara, irudiak ikusita, Itziar, zer sentitzen da? Irudiak ikusita. Zer sentitzen da, itzela. Otzikara, baina herri guztietan sartzen den
bitartean sartzen den bakoitzean, sekulako tzikara sartzen da. Gauza garrantzitsua esan duzu lehen AEkan ikasita, bolondrez hoiek, furgonetan dabiltzasenak, laguntzen dabiltzasenak, herritar guztiak, danok gara, banaka, danok gara, garrantzitsu honetan. Bai, oso lan importantia da. Danon artean egiten duguna, batzuek bereziki lan gogorra egiten dute, eta unkitu egiten az bakarri, pentsatzean zen ekatuta gelditzen diren behin korrika pasata euren herrietatik, eta oso unkigarria da, egite oso polita, oso ederra da korrika, hemen dekoguna, da poesia hutsa. Bada, metafora handi hori. Eta azken metro horietan gainera ikusten duzu, Ramon, ikusten duzu, honezkero Nafarroa hiribidean korrika moteldu dela, pausua moteldu da, azken kilometro eta lekuko aldaketa hauek bereziki esanai berezi izaten dutelako, ezta? Nundi datoz? Nafarroa hiribidean, Grosen barrena datoz. Nafarroa hiribidetik datoz, bai. Hori da, eta laster gatoz. Eta hemen atzean joaldunak, honezkero, Donostiako zumardia, Bulebarreko zumardia bete... Joaldunak, Iturengoak. Iturengo joaldunak, hori Ramon, irudiak ikusita, ze sentitzen da, hau ikusita? Bueno, poza, eta esan nahi du norbanakoak eta euskal hiritarrak eta euskaldunak oroar izugarrizko gogoz gaudela eta aurrera egiteko, eta nik ustea dela momentu hauain, erakunde publikoek gai hori erdi-erdian jartzeko, euskera erdi-erdian jartzeko eta lehentasuna izateko, hori da, nik ustea baina dela momentu horretarako, eta denon artean, izugarrizko aurrera pausuak egingo ditugu. Gatozen pandemiatik, gainera. Gatozen pandemiatik eta... Kalte handia egin dio. Hori da, zera pausuak izan dira eta... Denon artean, aurrera pauso sendoak eman behar dira, eta gero hori blindatu legeak eginez eta araudien bitartez hori blindatu. Atzera pausorik egon ez dadin. Itziar, korrikak erakutsi duen indarra guztia, ikusten dugulako indar erakustaldi hau, gero zelan egin errealitatea, purtsuete Ramonek esaten duena, zelan indarra guztia erabili gure izaera, gure hizkuntza hau bultzatzeko. Hor daukozka, ez dakite, baina erabili behar dugu batez be datozen belaunaldiei zuzendu behar zaie indar hori. Ze tamalez, gazteria dabil apur bat despisteta, esango neukenik, ez Euskal Herri osoan badauz gazte oso konsienteak, baina beste batzu, erresistentziak, euskararekiko erresistentziak, eta kontrakue da. Hoi da, dekogun altxorrik handiena, berezitasun bakarra, bestela gara, beste kristo guztian moduan, ez da, modukoak. Eta, erabiltzea, ze euskara dekogu alde, ez kontra. Ze da, diferentzia bakarra mundu hontan, euskalduno dekoguna. Orduen, erabiltzea horrela, alde. Bihotza dela hizkuntza, ez da? Eta bihotzi gabe ez dagoela taupadarik, ala? Eta placer iturri, placer iturri ikaragarria, jolasteko, asmatzeko, gozatzeko, niretzat bintzat hori da. Lan egiteko, zinemara joateko, antzesteko, edozein paper administratibo egiteko, ikasteko, lanerako, denerako, ez da? Aurtengo leloa, hitzekin, ekiteko. Hitzekin, ekiteko, hoize da. Esaten zuten eurek. Eta gozatu. Hori da, garrantzitsua dela, hitzekin berba egiten dugu noski, baina ekiteko momentua dela, zelan ikusten zuen momentu hau, ekiteko, esaten zuten, plazara ekartzeko, hizkuntza plazara ekartzeko momentua dela. Nik lehen esango nuke, erdi-erdian jarri behar da euskera, eta aurrera pauso sendoak egin behar dira. Bestea beste nik esango nuke, euskera ikastea doakoa izan beharko lukela adin guztietan, hori gauzetako bat. Egin behar dira erabaki oso ausartak eta urgenteak hartu behar dira. Eta hori eginez eta jendea daukan ilusioarekin eta indarrarekin, irabazita dago partida. Gehitu, azken mezua, Itziar, azken mezua gehituko diogu. Azken mezua, altzorra handia dekogula, historian zehar bizirauten etorri jakuna, sekulako oparia dela euskara, eta hoi zaindu behar dugu, baina erabiliz, gastatu, desgastatu, egitu, behar dugu.
emozionata zauz, eta neu zeugaz. Nik enuen aipatu nahi, malkotan dagoela, baina izu, honezkero esaten baduzu egia da, gaurko egunak asko betetzen duela, Itziar, Ramon, mila esker, urbiltziarren, hortxe, negarrez, agurtuko dugu Itziar bestak beste, eta zuzeneko irudi horiek ekinen. Bai, eta ikusten duzuen bezala azken metroetan buru belarri sartuko da korrika, halako batean erritmoare baretu egin duten, Nafarroa hiribidearen atari horretan, eta dagoeneko itsasaldera heldu da, korrika azken metroetan sartuko baita, eta kilometroak ez azken lekukoak izango dira, eta azken lekuko hauek beti izaten dira esanguratsuak. Ordezkaritza, politiko, instituzional eta euskalgintzako ordezkari nagusiak izango baitira azken metro horiek hartzeko eta lekuko hori garraiatzeko ardura izango dutenak. Beraz, honezkero kursal pare horretara heltzen, laster izango ditugu, baita euskalgintzako eragile nagusien lekukoa ere laster batean izango da, azken hirugarrena gainera. Adi egongo gara, erlojuari begira, zenbat 4 minutu. Minutu bat, 12:30etarako. Ines Osinaga, gure urrengo gonbidatu zara zauzinez. Kaixo, urduri pozi, bizi-biziri. Zuk ere kilometro pila bat indituzu, azken garaiotan. Batzu bai, inditugu. Bai. Inez, aurrera begiratu guk, irudietan, hemen pantalla txiki bat daukagu eta ikusten dugu non dagoen, eta atzera begiratu eta ikusten dugulako bulebarra beteta. Eske atzera begiratzeko gogu esartzen da, ez da. Akorretan da zoin dara 2011an izen zan, Kikek eta zuk hemen bertan irakurri zobienian mezua. Zeure kantuarekin. Daukot akorduan, baina bai, zeur duritzasun zenbat. Egon gara berbetan ere urrizugaz egitzen kantuaren egilearekin, klaro zeupe izan duzu hori, Inez, eta... Kristana, horea plazarra eta ardura, dana alkarraz. Hori esaten zuen, ardura badala, gero kantu hauek historia da pasatzen dibe, Bai, eta hori sortze garaian, ez da laguntzen sortzeko, baina bai. Osea, motxilan daukagun rekuerdo politze horreitaiko bat da, bai. Zer dauka korrikak horren beste unkitzen gaitu? Hauxe dauko, ikusi, behitxu irudisak, behitxu oin Donostin gauzen danok, behitxu korrikan ikustu da dala, Euskaldunok alkarrekin eta irribarrez eitzen dugun aldarrikapen gutxietaiko bat. Eta ikusten duzue, aipatzen duzuen bezala Xekik ere aipatu duzue, Euskaltzalen topagunea eta bar, oraintxe bertan hartuko dute eurek lekukoa, Euskalgintzako edabide eta eragile nagusien elkargoak ekimenek hartuko duelako oraintxe bertan lekukoa, eta argi, ze azkeneko txampa honetan, dagoeneko laster batean kontseiluak hartuko du, eta AEK-aren txanda berehala izango da. Aitziber Garbendi, egunon, zela zauz? Ondo. Aitziber, momentu honen nien zatoz. Ez emozioz. Bai. Esan diogu, Inesi bai, guk aurrera begiratu, hemen irudietan ikusten ari garelako, baina atzera begiratu eta beteta dago, hau. Dena beteta, da unkigarria benetan hau ikustea. Zer dauka korrikak, Aitziber? Zer ez dauka, dena. Gure izaera, festa egiteko aukera, garena ospatuz, dena dauke. Aitziber, gaurko eguna unkigarriari da izaten guztiontzako, txikitatik bizitzen dugun kontua da, egia da, gu akaso Euskalduna den inguruetan bizita nolabait erosoago izango dela akaso guretzako korrika bera ere, baina zenbat muga gainditzen dituen gaurko egunak? Gaurko egunak kilometro guztioak 2500 eta piko? Mugapila bat. Egia da, ni zaldibitarra izanik igualen naizela oso konstiente beste herri batzutako egoeraz, Euskaranen egoeraz, baina hainbeste muga gainditzen ditula ikustea, oso gozagarria da. Eta aipatzen genuen, aurtengo korrika akaso emakumen partaidetza kualitatibo handikoa izan dela, eta gaurko gonbidatu sortaren lekuko ere zuek bazarete. Korrikak hizkuntzarekin bakarrik ez, jendarte hobeago batentzako bidea zabaltzen digu, Inez? Zalantzarik barik. Eske nik uste dut dana eskutik doiela, eta pausuak ematen dugun bitzartian, bide batean, bide guztietan pausuak ematen gabiltzala, Bai, zalantzarik barik. Horra aipatu gabe ezin dut utzi, Ameka Telebistako bi bidali bereziak 10 egun aritu dira, bai Udane Arbeo eta Aiara de Urreta ikusten dituzu, unkituta dijoazela. Emakume kazetarien korrikara izan delako, hau, eta Inesi galdetzen nion bezala Aitziber. Zuk ere ala... Kontseiluak Paul Bilbaoek hartu berri du. Hori da, kontseilua eta azken aurreko lekuko izango da hori gainera. Bueno, hurbiltzen ari da, bulebar honetan ja ikusten duzue, kursaleko irudi hori.
Aitziberri galdetzen ari nintzaiona, Inesek erantzun berri duena, baina aztu dut galdera zehazki, baina bai, kualitatiboki. Emakumeok ere halako arrakala zabaltzeko aukera ere badugula, bideoklipa, dokumentala, urte guztiotan parte hartu izan duzuenok, baina bueno, etorkizunari begira, zer esango zenuke? Etorkizunak, zer esanik ez dago, iraultza edo feminista izango da, edo ez da izango, gure kasuan feminista eta euskalduna izango da iraultza. Hori da. Bueno, irudi hauek lagun ezin hobeak izango ditugu azken metro hauek ikusteko Aitziber Garmendia, eta Ines Osinaga esatari lanetan bebai ikusten gabiltz. Zek deitzen du atentzioa hemen, edonora begiratu, adin guztietako jendea, Euskal Herriko punta guztietako jendea, esaten zegoen Kikek bebai, hau munduan ez da besterik. Ez da. Guk esan izen dugu igual kanpuan da tokau izen jakuna esan behitxu. Apurtxo bat soratuta gauz, baina, bueno, ez da. Kanpoko esplikatzeare oso ondo da, zer dan korrika. Esplikazio oso kuriosoak ateatzen dira. Ez da, bai ez. Bilduma zer azaltzen duzu, ez? Eske furgoneta baten atzetik, baina galitu barik. Bai, nahi peina siritzen esplikatzen, nos corremos esan onda, esan du ja. Hori oso nada. Gero esan dut Euskal Herria ez dela sexuala. Sare sozialen laguntzarekin akaso horrixago, ez? Bai. Nola korritzen geran azaltzeko, ez? Aitziber? Bueno, badator 22. korrika ikusi dugu eta saio ere horrela hasi dugu. Amurrion eman zitzaion hasiera 22. korrika honi martxoaren 31 eta aprilaren 10. eguzkitsu honetan baia hurbiltzen eta ja soinu guztiak batuko zaizkigu. Hementxe atzean ditugu, atzean ditugu. Atzeko bafleenak eta guztia. Adi jarraitu beharko dugu. Bueno, kontseiluak ja AEK-ko lankidei eskainiko dielako, azken kilometro hori egiteko ore hori, jendea zain esaten gabiltzena, eta adi begiratu beharko dugu aldaketa hori, besteak beste eskuz esku ibili den mezu hori, lekuko barruan doan mezu hori, zeinek idatzi duen jakingo dugulako momentu honetan aldaketa hori egiten danean, eta Paul Bilbauk kontseiluaren izenean aldaketa hori egiten duenean jakingo dugu, nork idatzi duen 2000 kilometrotan eskuz esku ibili den lekuko horren barruan dagoen mezua. Ikusi duzu Oltza gainean ere festa hasi da, badanok zain gaudelako, eta nik uste, hau adi jarraitu beharko dugu, eta ikusten dugun, egiten gabiltzalako porrak, nok idatzi du mezua, Aitziber Garmendiak ez, Ines Osinagak bez, hemen txedauz. Ez, baina porrien ja daukogu, Eta? Ez nahi esaten, noin 2 minutu lehena, ez. Baina nik apostuak egin ditut neuriak. Nik bebai, izilian eukiko badazpada, baina gauk ere egin dugu, eta 10 egun egon gara hori egiten. Bai, ez da. Badator, Paul Bilbao kontseiluaren izenan eta aldaketa hori. Aitziber, korrika eta geu eta korrika, hemen danok garalako korrikaren parte. Benetan, aurrekoan Bilbon ikusteko aukera izan nun eta emozionatu inginen, Itziarratiez eta biok negar malkotan. Osea, da gauza bat oso barruan sentitzen dana, benetan. Zuzeneko irudi zoragarri hauek eguzkipean gaude, eta hemen gaude Euskararen alde entzuten da ez da, atzean daukagu, mezu hori irakurriko den Oholtza hasi da, emanaldia, guztiok gaude zain, eta momentu honetan jendetza Donostiako bulebarrean, hortxe lehenengo hilaran familiak, lagun kuadrilak, ikaragarria da zema jende dagoen alderdi eder, lorategietan ere beteta daukagu hemen ikuspegia, eta ze gogo daukagun ikusteko azken kilometroa hortxe, aetako kideak, eta zer esanik ez, aldaketa egongo da, zer esanik ez Ilaski gainera, besarkada hori Asier Ramondo eta Paul Bilbaon artean, zer esanik ez gainera Ilaski gaur egun sare sozialei esker, zuzeneko emanaldiei esker, munduko puntu ezberdinetatik jarraitzen ari direla, ez bakarrik gaur Donostian elkartukoen jendetza, Euskal Herri luze zabal horretan, eta Euskal komunitate global, digital, guzti horretan, ezta? Azken kilometroa, Jaun Andreo korretan etorri gara, azken kilometroa ikusteko momentua da. 12:17 minutu dira apirilaren 10. eta 22. korrika nola amaitzen den zuzenean ikusi behar dugu. Izan ere AEK-ko ordezkaritzaren txanda da, zuzendaritza oso osorik, joaldunak aurretik,
Edo nola ere, oraindik ere metro batzuk geratzen zaizkigu, ezta? Ilaskizuk hemen esperientzia badaukazu. Ze alturatan hartu zen zuek lekukoa? Euskalakariok ze puntutan? Horre, Kikek eta Mertxe Mugik garpuztuten, hortxe, egon garan lekuen, eta gero, azken metroak egin genituen guk, lekuko aldaketa egon dalako. Lankidei esango diete, ez dugula oso ondo ikusten, eta mesedez, ia laguntza hori beharko dugu, ikusteko, ikusteko. Aitziber Balantzategi eta Asier Ramondo ziren horiek, eta... Orain Txetxalo Zaparra da. Halako batean izango da. Aekako ordezkariak txandakatuz ikusten ditugu, eta zuzendaritzako guztiak txandaka, Iuriko Irune Etxeberria, hori da euren artean lekukoa eskuz Xabi Gartzea eta Edurne Etxetxipia ikusi ditugu, Asier Ramondo eta Idoia Kanpo, Aekako kideek daramate, hortxe, Alizia, Aekako koordinatzaile nagusiak hartu berri du, Euskal Herri osoa telebistara begira kasu honetan, eta bertatik bizitzen ari garenok, gogoz, ilusioz. Gorri diren lekuko horrek zerroter dakar barrenean. Badator korrika. Juan Bauer Auskin eta Alizia Iribarren dira, une honetan, Aekako koordinatzaile nagusiak. Ikusten dugu! Eta honezkero mezugileak gertu dagoela esan genezaket. Karmele Jaio ikusten dugu horratzian, eta nire porretan sartzen zan, Bai, Karmele Jaio ikusten dugu. Bai, Txabe. Zoragarria. Egon, ze porra ezote. Karmele da. Hortxe, Karmele Jaio. Eta haupa Karmela Aitaren etxea liburuarekin egia esan ze ikusgarritasun lortu duen Euskal Herrian daukagun idazlerik onenetako azalantza barik, ze obra zoragarri daukan Karmelek. Eta Karmelen Jaiorekin batera Aize Otaino dator, biak eskuz esku dakarte lekukoa. Emakunden komunikazioan lanean kazetaria, bere zutabeak prentsan irakurtzen ditugu, eta batez ere bere obra literarioa azken aldian ze pisu hartzen doan, ze izen hartzen doan, haupa Karmele! Eta Aize Otaino ondoan duela, Astigarragako Aekako irakasle veteranoa naiz eta oso gazte izan, beraz argi, ea aurten zer dakarren, korrikak 2500 kilometro eta gero, mezua argia duzue, jendearen ahotsetan datorrena. Zoragarria hortxe edabideak Karmele Jaio eta Aize Otaino ikusten dituzuen. Argazki eskuz esku. Historikori ateratzen Karmele Jaio euskal idazlea zinbesteko izenetako bat gaur egun 21. Mendeko euskal letretan esan dugu emakumen kalitateari buruz berbetan gabiltz egun osoa, eta zer esanik ez Karmele Jaioren obra asko miresten dugun idazlea, eta hemen ditugu holtza gainean albo-alboan gaudelako, eta unkitzeko momentu hori iritsi da lekukoa Donostiara. Hemen gaude Amurrion abiatu zen, eta iritsi da Donostiara, Donostiako holtza gainean, eta berehala Aekako lankideen mezua eta gero irakurriko dugu lekuko barruan eskuz esku ibili den mezuak zer dakarren, hortxe irudi zoragarri historiko hau, beste korrika bat historiarako, 22. korrika iritsi da Donostiara, txaloak. Unkituta zaudete biak. Aitziber eta Inez. Aitziber unkituta daude, eta ia da hemen inguruan begiratu ezkero, begiak bustita dituela jende gehienak, hori ere esan barra dago. Neskak, negarrerekin, ze sentitzen ari zaudete? Ni apurtxo blokeatuten hau, momentu hontan. Bada, bueno, biziri gauzela. Ez, bagarela nor, biziri gauzela, eta gora gu, haizu. Gora gu. Eta gora Euskal Herria, Aitziber. Sentitzen naiz oso, ez dakit, ore handia da hemen egotea momentu hontan, eta ikustea nola iritsi dan lekukoa bere puntura. Benetan, bai, oso pozik, gora gu.
hitzartzen ari direnak Donostiako Euskaltzaleen elkarteak sustatutako ekimen bateko partaideak dira. Atzean zuloa, sare sozialetan sartu besterik ez duzue, sortzaile ikaragarria direlako hauek ere. Ze irudi, ze zuzeneko irudi, bulebarra bete-beteta, eta hortxe, Karmele Jaio, bere azalean jar gaitezke, momentu honetan izaten delako laino baten moduen, geu gauzkanpotik laino baten moduen, ze momentu, hortxe, lekukori, eraman duzue lekukoa, inoiz, hone gauzek galdetzen dienak? Eta nire ametxetako bada lekukoa eramatea. Hemen aprobatxatuko edanan aurrean esateko, lekukoa eraman nahi dez, favorez. Bai, nik eraman izen dut, bai, eta, zoragarri ze da, bai, eta erosi izen dugu kilometro bat ez dakinun, da txandak egin, eta bai, zoragarri ze da, bai. Bortxe, zuzeneko irudi hori, korrika egin duzu, lan zabiltzeta, korrika egin duzu aurten? Korrika, egin duan. Aurten. Ez, aurten gaina belauneko lesio batekin hau eta ezin izan dut, eta pena hondiz, baina begira du naiz. Kanpotik zabiltzelako, kanpuen non zauz, aitzi, momentu honetan? Harrapatu nahu Bilbon, edo eta bestela, jiran, Andaluzia aldean, baina, bai, etxetik urruti xamar, Bilbon izan ez danean behintzat. Diasporako korrikan parte hartzeko. Diasporako korrika, hori ere egin izan da. Bai. Eta sortzaile ematen zaien ikusgarritasun hori sortzaile moduan Inez, Joseba Jaka bekaren irabazlie. Bai, eskerrik asko. Balakagu zuketanik pendiente elkartzkera bat programan. Baina ingo dugu beste baten, sortzaile ematen zaien ikusgarritasuna, beharrezkoak sortzaileak herri baten kulturan, hizkuntzan eta biziraupenean. Bai, eta korrika kulturala, eta, ekimen pila bat, ez da? Nik uste badala gakoetaiko bat, Alkarri plazan leku egitea, alkarri ikusgarritxasuna emotia, alkarri aitortza emotia baitzabe, ez? Nik zuri zuke lekukoari, zuke ekinekin askirita bebai doiela, ez da? Kulturako ikusgarritxasun hori eta plaza bebai doiela eskutik eskura lekukoa. Eta euskal kultur osasun hori, ez da? Ze badirudi osasuna noski baietz garrantzitsua, ez? Pandemia COVID garaia, baina guzti horrek ze kalte eragin duen hizkuntza aipatu dugu, baina oroar euskal kultur osasun hori, ez? Zaintzeko eta korrikak hori bera ere zaintzen duela, ez da? Bai, noski. Nik uste euskal kultura... Ondarea, baina etorkizuna bermatzeko oinarria jartzea baita ere, ez da? Bai, klaro. Bidea zabalik mantentzea bestela museotako kontua ere izan daiteke, ez? Hori beste meloia handi bada, beste batean hitz egiten dugu horri buruz ados. Bortxe, unea, 15 minutu, eguerdik ordu bata izateko, eta guztiok zain gaur topaleko izan dugulako Donostiako bulebarrau, hementxe furgoneta, araton ibili dana, furgonetan joan nahi dugu bebai. Aitziber? Bai, favorez. Lekuko araman nahi dugu eta furgonetan joan nahi dugu. Furgonetan gaina, hori plan politia da, Hori oso plan politia da. Zu oso nahi izango zeinateke gainera furgonetarako? Hartuko nuke erronka hori ere. Igual korretarako, furgonetarako. Gertutik ezautu dut, furgonetan joaten den jendearen lana, eta hori dena, kriston lana da, Izugarri ondo pasatzen daue, baina. Furgoneta aipatu duzuela, geroago ongo gora furgoneteroekin, aekako furgonetako kide horiek, 24 orduz, txandatan dabiltzanak. Besarkada bat beraie bai, askotan ez gara akordatzen beraiekin, baina ezinbesteko lana da, lan bolondresa, eta zoragarriak direla maite ditzugula. Eta Nerea Arriola bertan izango dugu, bere izan delako gaurko speakerra, Donostiako itzuli horretan, bera silaski, laster batean Nerea Arriolari ere tarte egin barko diogu. Eta hortxeia aekako arduradunek, segurazki, hitza hartuko dute, mezuaren irakurketa hori jakin nahi dugulako, irakurri nahi dugulako. Etorri da, beraz, iritsi da mezua ezagutzeko unea. Mezua ezagutzeko unea iritsi da. Ona, mezu ezkutuaren egilea, zuekin, Karmele Jaio. Karmele Jaio! Hortxe, ilaski aurreratu egin zarata. Ni oso fana nahi, Karmelena. Ea ba.
herri honen estarritik ateratako irrintzi bat. Hori da korrika. Oihu honek 22. erakutsi digu hizkuntza bat ez dela hitzekin egiten bakarrik. Hitzekin eta gorputzekin baizik. Belaun eta hanken gainean trostan eraman daitekela hitza. Dardara, arnazestu eta izerdi artean pasatu alzaiola elkarri eskutik eskura. Hizkuntza zerbait fisiko bihurtzeko ahalmena du korrikak. Gure AEIOU partikularra gorpuzteko. Eta hori behar du euskarak. Haragi bihurtzen diren hitzak. Euskarak behar du hezurdura bat, anatomia bat, arnaz aparatu eta nerbio sistema bat. Behar du lepo bat, zeinen gainean segi aurrera. Malko eta listuz bustitzea behar du euskarak. Atzmarkaz zikintzea. Zikindu dezagun beraz euskara, loitu dezagun bizitzaz. Eta egin dezagun euskararekin hainbat inertziaren kontra. Hitzak ustu egin diren garai batean, bete ditzagun euskararen berbak harri eta herriz. Dena erosi eta saldu omen daiteken garaian, erakutsi dezagun zein merkea den gure hizkuntza. Debalde hartzen dugu herriaren ahotik eta debalde ematen diogu herriaren belarriari. Individualismoa indartuz doan garaian egin dezagun euskara kolektibo bat, denon artean eta denona. Gerren sasoian lehen etzi dezagun beti hitza. Influencer eta youtuberren aroan izan ditzagun guk bestelako jainko txiki inspiratzaileak. Euskararen pronostikoa gugan dagoela gogorarazi zigun Peio Zabala adibidez. Edo euskaraz apaltasun eta arrotasun hitzak bateragarriak direla erakutsi zigun Joan Mari Torrealdai. Edo euskara ez dela zaila, euskara nahia dela erakutsi ziguten Elbira Zipitria, Julen Azpeitia edo Izaskun Arrue bezalako andereñoak. Eta etiketen garaian, ahaztu ditzagun behingoz, euskaldun berri eta zaharrak. Iraultza honetan, lasterketa honetan, denok garelako euskaldun berri. Hizkuntza bat egunero hasten delako, egunero berritzen delako. Hizkuntza bat ez delako jaiotzen, egiten delako. Sinistu dezagun, euskara, ez dela daukagun zerbait, garen zerbait baizik. Eta atera dezagun gure estarrietatik Mauriziaren irrintzi baten indarraz. Ekin euskarari, eutzi kateari, gora korrika, gora euskara! Orain bai, hementxe gaude, unkitu gara, laburok unkitu gara, eta Txarro Zaparrada hori, zemezu, zoragarri zenbat izen, zenbat aipu, leku bat behar du, gure hizkuntzak, gure gorputzetan, gure zikindu behar dugu, geurea da, garena gara, zenbat erreferentzia zoragarri utzi dizkigun, eta negarrez laurok, neskak historikoa, momentu historikoa bizi izan dugu danok batera, ederra hau. Zalantza bari, nigelitzen naz, olako hitz batekin eta da hizkuntza ez dela egin behar garela, ez? Eta gorpuzten dala gure gorputzetan ez tarrian, ez da malko egin, zikindu eta gorpuztu guk egiten dugulako euskara.
Gorpuztu. Eskerrik asko Inez, zeo zer Aitziber, entzun duguna borobiltzeko. Ukituta erabat, beti esaten duten bezala Euskara izan dadila arna sartzea bezala ez, naturala eta beharrezkoa, eta hori lortu dezagun. Eta Mauriziaren aipamena Inez. Zoragarria Hori ez duzula da. aipatu. Eski Maurizia da nogara. Ez, jainko txiki horiek ez da? Jainko txiki horiek ez da? Aipatu Bai, bueno, dituenak. Maurizia bada simbolo bat, ez da bada bagaren horren eta izan nahi dugun guzti horrein eta Maurizia deitzen dutzagu, baina Maurizia ez da Maurizia bakarrik, Maurizia asko dauzkagu eta Mauriziaren gure amamak baziren Maurizia, naiz eta izen bakarra heldugu gandaino, baina bueno, badaukagu ardura bebai genealogia hortan aitortza emateko eta Maurizia guztiei izen eta bizena jartzeko. Aitziber Garmendia, Inez Osinaga, lujo bat zari, Euskal Herriko ikuspegian eta panoraman. Eskerrik asko gugaz egotiaren, neskak. Eskerrik asko, neskak. Bortxe, momentu honetan bizitzen ari garana, ze momentu unkigarri, 7 minutu eguerdiko ordu bata izateko, bueno, aurreratuko dizuegu, mezua irakurri duena, kasu honetan Karmele Jaio berehala gebrekin egoteko batarte hartuko duela Karmelek eta AEKako arduradunarekin ere hitz egiteko aukera izango dugula eta orain gonbidatu aldaketa besteak beste apurtxu beti iragartzen zuen ekinek ibili dana animazio lanetan eta ibili zaigula Nerea ekine ibili zaretelako goizetik Donostian zehar. Bai, alaxe da eta Nerea Arriola hain konzentratuta ikusten dugu bertaratzeko eskatuko diogula baita ere eta mikrofonoa ere behar dugun honetan Nerea Arriola. Orain bai, AEKako arduradunen hitzak entzuten ari garen bitartean, AEKakoek hitza hartuko dutelako. Nerea eguerdion, ze momentu unkigarri. Gaixo. Nola bizitzen ari zara? Hau guztia, Nerea, Bulebar Rolan ikustea? Nola bizitzen ari gara? Hau guztia, Bulebar Rolan ikustea? Bueno, oso emozionantea, zoragarria, uste esplikatu ezina den zerbait bizitzen ari gerala gaur Donostian, zoragarri. Aize Otaño, Astigarragako Euskaltegiko irakasle veteranoa da honezkero, gaztea da, baina veteranoa honezkero hamarkada bat daramalako helduen alfabetatzean buru belarri. Entzun diezaiogun AEKaren mezua, Aize Otañori. Din-don, erein dugu azia, Euskararen azia, esan bai Euskarari, denok, zuek ere bai Euskarari! Eta aurrera egingo dugu, eta entzungo dugu, herriaren erantzuna Euskararen alde. Eta batzuok oiukatuko dugu, Euskaraz eta kito! Eta tipi-tapa, aurrera segitzen dugu. Herri bat, hizkuntza bat, AEKako arduradunak hitz egiten eta euren mezua ematen. Esan dugun ere ibili zarela Donostian goizetik altxatuta zaudela. Nolako izan da eguna gaurkue? Bueno, hautsi gabe nago. Baina izan da zoragarria. Atzerapenarekin iritsi da, baina hori errekalden hartu dugu eta bidebietan utzi dugu eta Donosti guztia gurutzatzea, errealitate desberdinak ikustea herri oso bat, hiri oso bat, korrikaren alde, euskararen alde korrika. Izan da, privilegio bat, ezin dut beste hitz bat esan, privilegio bat izan da. Honelako gauzak eskatuta Nerea egoten dalako, guztiok baietz esaten dugulako, korrikaren alde danok, korrika zer izango ote du korrikak, danok horren beste ukitzen gaituena? Azken batean, denok konektatzen gaituen zerbait da, Euskal Herri guztia, bakoitza bere errealitate desberdinekin konektatzen gaituen zerbait da, eta azken batean, Euskaldunok, Euskaliztunok daukagun burruka bat ere. Eta da erakuslea, ezin da beste modu batean esan zeren, ikusi dugu, elurraren aurka, herri txikietatik, non euskararen errealitatea askozaz konplexuagoa eta zailagoa den, guztiok konektatzen gera eta denok bat egiten dugu ekintza batean, Karmele Jaiok esan du hizkuntza bihurtu daitekela zerbait fisiko eta ikusten da. Eta baita ere gure txikitako eziketa da, bizizan gera. Beti gure generazioak betianik ezagutu du korrika eta oraindik ere etorkizuneko generazioei emateko aukera edukitzea ere,
Nerea Arriola, Arrol, ahotsa estarri aurratu duzu, Karmele Jaiok esan du estarritik eta gorputzetik. Egia da, esate baterako, hirien kanpoalde edo estrarradio horietara hizkuntzak ere baduela ez, apaltzen dijoala, euskara apaltzen dijoala, zuk horren esperientzia ere baduzu, pasaialde horretatik. Klase ezberdinek azkenean hizkuntzarekin daukaten hartu emana, askotan irisgarritasun eza, unibertsala izan dadin, denon eskubide, gaur hori dena Donostia aldean ikusi duzu, hiri handia ez da, baina errealitate ezberdinak bildu dituena ez da, hori bizi izan duzu gertutik. Bai, bueno, izan da Donostia baten euskararen inguruan dagoen errealitatearen erakuslei oso potente bat, eta horra dibidez Intxaurrondo altza bezalako auzoak, ja fisikoki ere dituen malda guztiak kontuan hartuta beraien euskararekiko bai, errealitatea oso desberdina da, baina horre ere ikustea, bueno, altzak eman digu opari bat, gizon heldu bat, poligi, baina berak ere eraman du lekukoa, eta berak ere parte hartu, eta hor ikusten da generazioa, belaunaldi ere, transmititzen dela, eta bueno, Karmele Jaiok esan du ezta, gerra hots garaiotan hitzari emateko tartea, baina egia da, atzera egin da, 97 urteko emakumea Maritxu ere ikusi genuela Bizkaian lekuko hartzen, ze lekuko diren eurak ere, ezta? Claro. Hizkuntzak bizi izan dituen gorabera, malda eta korapilo askoren lekuko, ez? Bai, eta erreferenteak ere, eta ikusteko hau berandutik datorren, edo dexente atzetik datorren zerbait dela, eta gure ardura dela ere hau jarraitzea, honekin jarraitzea, segitzea, eta ikusi ditugu txikiak ere, lekukoarekin, oso polita izan da, zoragarria, bueno, niretzat izan da, opari bat. Behar dugu, ala ere, alkar batzea, ikusgarritasun hau alkarrukitzea, behar du euskerak, erakutsi, zer den? Bai, nire ustez bai, eta gainera horrelako, nire ustez aurten ere badu balio gehitu bat, aurreko urtean ezin izan genuen egin, eta aurten egin ahal izan dugu, nire ustez horrek ere balio handiagoa du, eta bai, bueno, ni oso emozionatu nago momentu honetan, orduan, bastante hitz egin dezakedala. Adin ezberdinak aipatzen gabiltz, garrantzitsua da, bai, Itziarrituñok zerbait esaten zigun, adinean gazteagoak direnak, bueno, hau jasota ez ote dagoen, hau kostatuta etorri ez den zeo zer ez ote den, egin beharko dugu apurtxuete sensibilidade kanpaina apur bat bai, ez da? Hau eguneroku eta danon zer egin dela? Bai, ikusten da adin tarte bat, bueno, pues azken batean hori nik 33 urte ditut, eta nik, bueno, ni 80ko hamarkadako edo 80ko hamarkadakoa naiz, eta beste realitate bat zegoen, eta ikusten dugu, nik Donosti mailan ezagutzen dut, eta nerabeek, ez dute ardura hori, ez dute, obviamente, batzuk bai, noski baietz, baina orokorrean nik klasea ematien nerabei, eta ikusten da hor, badagoela langa bat, aurrekin beharko dioguna, eta garrantzia eman bartzaiona, noski baietz, honi. Aize Otañok honezkero bukatu du Aikako mezu nagusiarekin, eta nereak berak esandako hitz hori tiraka, akaso belaunaldi berri barkamen ere eskatu beharko diegula, aurretik joan garen nok, batzutan konfiantza gehiz jokatu ezote dugun, eta aukera eman behar zitzaion horri, garaiz ez emate hori, ezta? Bestela badirudi gazten errua izaten dela, ez? Guztia, eta oraindik ere, ez hain gazte garenok asko dugula egiteko, ezta? Txikinetatik hasita. Oida. Zu gazte oraindik 33 urterekin, Nerea, ez daukate. Gazte oraindik 33 urterekin, baina esan duena, akaso ardura batzuk badauzkagula. Baina, karo, 15 urteko baten ondoan, pues doblea naiz, orduan, karo, hori ere nabaritzen da. Ederki, Aikak mezua eman berri du, eta une honetan lehen aipatu dugu, Donostiako Euskaltzalen elkarteak sustatuta, atzean zuloa, zuk zure jarraitzaile ote zara. Bortxe, Nerea, eskerrik asko lehen aipatu ditugu ezinbestekoa da furgoneta, eta furgonetaren arduradunarekin, Ane Aristerekin egoteko aukera daukagu. Bati, bai, probatzen, bai. Bueno, badirudi berehalako batean izango ditugula, eta Ilaskik aipatu duen bezalaxe, eta Nereak gaur goizean garraiatu duen furgoneta hori, Euskal Herria zeharkatu duena, AEKako furgonetetako kideak dira, eurekin izango gara beralako batean, bai, Ane Aristi,
bertan da, eta Igor Elordui ere bai, aurrera. Kaixo, bai, entzuten da? Bai, bale. Bueno, ongietorri, Ane eta Igor, ongietorri. Bai, eskerrik asko. Bueno, enbugan zer moduzkoa junda... Ez da entzuten? Ez da entzuten, barkatu, Bai, bale. Bueno, zer moduzkoa izan da urte hontako esperientzia? Bueno, ikusi besterik ez dago, Bai. Zango nuke ona etorri iritsi arteko ibilbidea horrelako izan dela, bere gora berakin, bere aldaketekin eta aniztasunarekin, baina ikaragarria. Ikusi besterik ez dago ze jende batu dan hemen, ze animorekin batu dan, nola hasi ginen, zenba jente amurren, baina Euripean, elurra, traba eta guzti horien gainetik egin dugu, eta hemen gaude, baina segidu behar dugu, korrika bakarri da bitarteko bat, euskeraz segitzeko, gaur, bihar, etzi eta egunero. Giro oso ezberdinak topatzen dira herritik herrira edo? Bai, esango nuke baietz, eta hori ere bada, Euskal Herriaren aniztasuna, Horre aniztasuna topatu dugu esaterako eguraldia, baina aniztasuna topatzen dugu aldarrikapenei dagokionean, ez da ofizialtasuna entzuten dugu Euskal Herriko zein batxokotan, hegoaldean entzuten ez ditugunak, beraz, zentzu horretan ere, esango nuke korrika anitza dela baita aldarrikapenetan ere, bai. Jendea mozorrotuta ikusi da ere baita, Euskal kulturako pertsonaietaz ez dakite, nola bizitzen da, guztio? Hori oso polita izaten da, normala da, azkenean korrikaren baitan korrika asko daude, eta bakoitzak elkarte erakunde norbanako edo kuadrilla bakoitzak lekuko hartzen duenean, gustatzen zaio bere tokea ematea, aldarrikapena batzutan, beste batzutan mozorretza da, edo kirol elkartea edo janean jantzea bere ekipaiekin, eta hori da korrika, bai, ez da? Bakoitzaren momentua da, eta norberak erabakitzen du momentu hori nola bizi nahi duen, eta gu ere askotan harritzen gaituzte, bai. Gu bat egiten du sarri eurekin, eta hori oso polita izaten da. Ederki ba, Igor, mila esker. Bale, zuei, eskerrik asko, agur. Bortxe, iritsi zaigu, Karmele Jaio, eguerdion. Kaixo, ze momentu, ze sentimentu, ze unkigarria da hau dana, Karmele. Itzela da korrika, itzela da gauza handi bat. Eta hemen biltzen den energia hau, kapital kolektibo hau, emozio hau nola bideratu gero, hor asmatu behar dugu nik uste dut, hau egunerokora eramaten, izugarria, ikaragarria. Energia horrek nervio sistema behar duela. Karmele. Bai, aipatu dut hizkuntza batek behar duelan gorputz bat, nervio sistema bat, arnaz aparatu bat, adierazteko ez bakarrik gu behar gaituela, hau da, hizkuntza zerbait fiziko bihurtu behar dugula, hitz ekinez, ez da? Baita ere behar duela egitura bat, egiturazko bultzadak emateko, ez da? Behar du sistema oso bat, ez? Eta hori bien arteko kombinazio horretan nik uste dut egingo duela euskerak aurrera, ez da? Gorputza ez dela aztu behar, ez da? Bihotza, baina bihotzak gorputza behar duela. Gorputza, azkenean, euskara ez da erakusleio batean erakusteko zerbait, ez? Erabiltzekoa da, eta horregaitik erabili dut baita ere zikintzearena, ez? Zikindu, ikutu, korrikak egiten du hori, ez? Izerdiz bete, arnazestuz... Lokatzetan aritzera behartzen gaitu. Lokatzetan aritzera behartzen gaituela hainbatean. Eta aurtengo korrikan gainera... Eta erosotasunetik atera nola baita, ez? Gure egunerokotik atera. Korrika egin dugu aurten elurpean eta eguzkipean baita ere, ez? Bueno... Karmele, koreografia galtzen zabiltz. Bai, ez naiz ni koreografia zalea, eskerrak. Hortxe, koreografia eta dantza hori, momentu batzutan unkitu gara eutxi diozu aldan moduan, baina, klaro, gerra sasoian hitzei emon garrantzia, Peio Zabala, Torraldai, jende asko dago gure aurretik, jende asko etorriko dondoren, hau guztia kate bata, Karmele. Katearen ideia nik uste dut horrere, azpimarratu nahi nuen nolabait zein importantea da konturatzea kate baten begia zarela, ez da? Eta guk egiten duguna orain, etorkizuniko euskaldunentzat utziko duguna izango dela, ez da? Eta atzetik, zema jendek egin duen lana, aipatu ditu dizen batzuk asko daude, baina apaltasunez, itzalpean,
zenbat gauza idatzi dituzun. Dinot, liburu ez gain, zeure zutabiek zure lana da, azkenien, izango zen testu berezi bat, oso testu berezi bat. Zelan jarri, mezu barruan eskuz esku ibiliko dan, etxetik ikusten eta seguru unkituko zinen, badakizulako zure mezua dagoela lekuko barruan, eta horren beste esku, bada berezia, hor Euskal Herri osoa zeharkatuko duen hitzak idaztea. Oso berezia, entzat izan da ore bat, ardura handia ere bai, zer idatzi, zer jarri, eta, bueno, mezu hori herri-zerri doala imaginatzea, ez da? Ze gauza simbolikoa den hitza, herri-zerri joatearena, bueno, unkigarria, berez, korrikak unkitzen gaitu beti, ez? Baina, bueno, horrela gertutik bizitzen duzunean, antolakuntzarekin bat, eta, bueno, ez daukat hitzik. Ikusten ditugu, Karmele, ikusten ditugula zure atzealde horretan, furgonetetako kideak, aipatzen genuela zure atzealdean korriketa, furgonetetako kideak ze garrantzitsua den eragile askoren eta partaide askoren artean egitea guzti hau, ez norbanako batzuren artean. Bai, eta lantaldea, ez da? Nik uste dut korrikak lantaldearen garrantzia ere erakusten duela, ez? Eta batasunaren indarra azken finean, ez? Nik uste dut herri batek bultza egiten duenean batera, helburu baten bila, ez dago gelditzerik, ez dago elurrik, ez euririk, ez aizerik, ez eguzkirik geldituko duenik, ez? Nik uste dut korrikak zentzu horretan ematen digula, bueno, bada adibide bat, simbolikoa, lan taldearena eta kolektiboarena, ez? Herri batek egin behar duenaren bidea markatzen du nolabait korrikak. Hori da, eta bidea urratuta zabaldu. Eskerrik asko, Karmele, eskerrik asko. Karmele, esango dugu, zeuretzat orea, mezua idaztea, guretzat orea mezua zeuk irakurtzea bebai, ezinbestekoa Euskal Sortzaileen klub honetan, zorionak Karmele eukiku alkarregaz dorra egiteko aukera gehiago. Eskerrik asko etortziarren gozatu egunaz, mila esker. Eskerrik asko zuei, gozatuko dugu. Bueno, bortxe zuzenean irudi hoiek Donostian, eta Karmele Jaio agurtuta AEKako arduradunarekin hitz egiteko aukera izango dugu, Aitziber eta Asier badatoz eta galderasko eurei egiteko, mundiala izan dalako korrika hau, 22. korrika hau, bueno, oraindik ez da bukatu erabat, erakustaldi bat izan da. Bukatu aurtengo korrika. Eta Asierri oraintxe bertan galdetuko diogu, ze oraindik ere egunak aurrera egingo du, kilometro asko egin eta gero oraindik ere gaurko egun handi honek Donostia oraindik ere bete egingo duelako, eta kilometroak bestera batera, metro kuadroak beteko ditugu datozen orduotan. Eta alaxe, hemen ditugu Aitziber eta Asier, bueno, lehen mezu entzun berri dugu, lehen balorazio bat eskatuko dizugu Asier, egia da, urtebete berandu etorri den korrika izan dela, inoiz baino jendetsuagoa edo behintzat kualitatiboki indartsua izan da, parte hartze mailan, emakumeen parte hartze kualitatiboaren nabarmena izan da, mezua, dokumentala, abestia, balorazioa badakigu ona izango dela, badakigu edabidekin bihar izango zaretela. Baina lehen mezu bat, lehen balorazio bat zer daukazu esateko, Asier? Oso handia izan dela, korrika oso handia izan da, danontzako ikusi dugu 11 egunez tanak errepide guztiak beterik egon direla Euskal Herri osoan zehar, jendeak erantzun du, jendeak Euskaren aldeko aldarri hori ere eraman du, herritik herri, orduan, ikusten dugu hori, pozik egoteko moduko dela, 22. egin dugula 2500 kilometro horiek, eta Euskal Herriare berriro lotu dugula, lotu dugu eta ardatza euskara izan da. Eta ardatz horretan gainera, aldarrikapen nagusietako bat, aurtengo korrikan izan da, unibertsalizazio hori, ez da, denok izan dezagun euskara, gertu, eskura, eta euskara ere izan dadila gure bizitzen parte. Hori ere, aldarrikapen nagusia gaur egia da, Donostialdeko hiriburura ekarri dena, baina Euskal Herria, Ipar Euskal Herria, Nafarroa, zeharkatu dituena, oraindik ere erronkak ugari dituelako euskarak eta alfabetatzeak kilometro asko egin behar dituelako oraindik ere. Euskaraz bizi nahi badugu, euskal hiztunak behar ditugu, eta horretarako euskara doakoa eta unibertsala behar dugu. Euskal Herri osoan, diozun bezala administrazio bakoitzak ritmo ezberdina dauzka, baina euskarak ritmo bakarra behar du, eta da aurrera joango dana. Eta behar dugu horretarako bidean lagunduko diziguten hizkuntza politikak.
Jendetza ikusten ari gara, Asier, Karmele jaio ze ondo aukeratuta zuek beti, mezuan okidatzi. Bai, gogo ginen, Karmelek idatze zan, beti egoten zan gure kinielatan, eta, bueno, pues aurten nik uste dut hori, berak ere oso ondo hartu zuen, berak ere merezi zuela, bilbide luzeagatik, naiz da pertsona gazte izan oraindik ere, eta polita izan da guretzat, polita izan da beretzat, eta ez dago hitzik esateko. Asier, gauza interesgarri asko esaten, egunotan elkarrezketetan ze ikusgarritasun izan duen, ze gogo izan dugun korrika egiteko danok, esaten zenuen indarrau guztia nola artikulatu, hemetik aurrera badago zeregina, badaude etxeko lanak. Jakina badagoela zereginik, jakina, esan nahi dut, gaur korrika amaitu da, baina ekaren lanak oraindik ere aurrera jarraitzen du, gu jarraitu nahi dugu jendea euskalduntzen, sustatu nahi dugu jendeak bizitzeko aukera hori izan dezan, eta nahi duguna da aurrera egin, euskaraz bizi, eta euskarak aurrera jarrai dezan, danok ere elkarlanean, auzolanean, nor bere ritmotan eta bidean, baina danok aurrera egitea euskaren berreskurapenean. Donibane Garaziko adierazpena tartean unibertsalizazio edo eskubide unibertsalizateren aldarrikapena hainbat izan dira, korrika babestu duten erakunde publiko, pribatu, korporazio eragile norbanako elkarte aipatzearren, Baionan ere esate baterako, irudia batasun osoz, besteak beste, Etxegarai lehendakaria bera ere bai. Ikusita Ipar Euskal Herrian oraindik ere, Nafarroan, beste hainbat tokitan bezalaxe, baina zenolako erronka dagoen, balorazio positibo egiten duzuen, harrera ona izan du, aurtengo korrikaren mezuak? Bai, zalantzabalik, baloraziorako luze beharko dugu oraindik egunak aurrera egin, baina lehenengo balorazioak oso onak, diozun bezala parte hartzea itzela norbanakoena, baina baita erakunde, herri eragile, instituzio eta guztien aldetik. Argi dago, gogoa badagoela lana, ordun behar duguna da, bide hori elkarrekin egiteko benetako bideak eraikitzea. Konpromisoak, ez da? Hori da. Segida ematea korrikari, ez da? Eta hau guztia bada aldarrikapena, baina hau guztia bada herria, bada jaia, bada ondo pasatzea, bada elkartzea. Izango da bihar, Asier, balorazioak eta egiteko momentua. Gaur, egunari zer eskatuko diogu, beteta dago Donostia. Gaur jendeari eskatu dioguna da, disfruta dezala, korrikaren amairarekin disfruta dezala, eta gure aldetik eskerrak emon korrikan parte hartu duten guztiei. Azkenean eurek izan direlako korrikaren aldarria zabaldu dutenak herri, eta lekukoa ekartzen lagundu digutenak onaino. Nik uste herritar guztion izenien, eta ausartuko nahi esaten, zuek eskerrak emoten zabiltzielako dan hori, geure partetik, eskerrik asko zeuei, 80. markada horretatik hau antolatziarren, hau ikaragarria dalako, tanon parte da, korrika, zeuen aleginari eta zeuen lanari esker datorkiguna, eskerrik asko zeuei, eskerrik asko aekari. Eskerrik asko Aitziber, eskerrik asko Asier, eskerrik asko korrikari eta eskerrik asko aekari, helduen alfabetatzearen erronka hau, herri honen etorkizunaren gako nagusietako bat izango delako, aurre eta gazteekin batera. Ordu batak eta 15 minutu gu hementxe gonbidatuekin, protagonistekin, baina esan duguna plazer bata elkarlanean lan egita Euskal Hedabideok bebai, gure erreportaiei agur esateko momentua bebai. Bueno, elkarlana aipatu duzu eta alaxe da, euskara bizirik dagoela ikusi dugu, sentitu dugu, korrika ekitaldi unkigarria da, bai, baina are unkigarriagoa gure hizkuntza egunero okindegian, erosketak egiten tabernan familian, ahoz sentitu, pentsatu eta hitz egitea. Denok batuta hemen komunikabideak bezala lortuko dugu. Aupa korrika! Alaxe, aupa korrika, gora Euskara, gora Euskal Herria, eta gaur giro itzela Donostialde honetan, hiriburuaz haratago, auzo eta realitate asko osatzen duen ingurua badelako baita hau ere, aipatu dugu Pasaialdean egin dituela azken metroak, eta errealitatean hitz horien isla izan da dela baita gaurko eguna ere, ilaski ni ez nijoa etxera. Gaur arratsaldean kontzertuak, denetik dago gaur Donostian eta ez dugu galdu nahi, bat ere galdu nahi. Norrez, etxeko guztiak ere gonbidatu, animatut etortzen plazer bat izan da hau, herri bat gara, hizkuntza bat gara, euskerak egiten gaitu, euskaldun, gora korrika, gora zuek, eskerrik asko. Eskerrik asko. Sentitutakoa
gertatzea jara? Ba, gauean 11ak ere korrika egingo duela. Zer, noiz? Bai, Nafarroan, Larragan, gaueko 11:00 155. Kilometroan 11ak lekukoa hartuko du Maravillas Lamberto jaiozen herrian gainera. Gogorra gertaturikoa. Ba, aurten 11ak eta korrikak ere gogoan izango duten Maravillas Lamberto. Beraz, animatu eta 11arekin korrika egin. Gu prest. Zuek? Bagoaz! Tipi-tapa, tipi-tapa! Eman, euskadizkoa! Hau, Pamaika Telebista! Tipi-tapa, tipi-tapa! Egunero, euskara lantzen, euskara zabaltzen, guztion etxetara llegatzen, kriston lana egiten duzu. Askotan ez aizu aitortzen, guk aitortzen dizuegu, benetan bihotzez, mila esker, gurekin lan egiten duzuen lana batik. Aupa, zuek. Bakigu korrika maite duzuela. Guk ere, zuek maite zaituztegu, gurekin egun zaite hainbat urteetan, horago bai, aurten lagore, eta hainbat, tipi-tapa. Gora zuek, gora maika! Eta gora korrika! Haupa! Bueno, eta elkarlana dugunez, elkarlan horren adierazle izan beharra, zuek furgoneturekin korrika egitea, ez? Argazki eder bat ateratzeko. Hala, furgonetero guztia, venga! Eta goaz, korrika eta maika, aurrera, tipi-tapa! Badabek, korrikalariak! Bai, tipi-tapa! Bueno, batzuk hemen gilituko gara, hau, irudi hau hartu behar dugu. Apa! Apa, gure eskuak! Bueno, dantza ikasi duzue? Hau kontatu behar duzue. Venga! Hori, Amaika, hori, lekuko agora! Hori! Arnastu, bai! Hau, albistegi bat prestatzea baina gogorra da, Animo, eutxi! Elurra badator, ye. Itzekin. Gaude! Euskararen alde! Haupa basaburua! Gora korrika, tipi-tapa korrika! Haupa zuen! Eta 7 kilometroa. Aupai, korrikaren Ekuadorrean gaude! Bizarra izugarria izaten ari da! Tipi-tapa! Hori, tipi-tapa! Euskarak ez duelako mugarik! Tipi-tapa! Bizarra jaso denok eskua! Baraton korrika hori! Hora, Lizarra Euskalduna! Galdakaukoak dira, bai. Galdakauko nafartarrak ere Euskararen alde! Arrigorriagako nafartarrak ere Euskararen alde! Eta hau pantzin, ez da? Pantzina, ere, bizizarete. Hau pantzin, hau panafarra. Ez, bizkaita ratira. Hemen, daude!